oraindik garatzen ari garena, ez dago itxita, garatzen ari garen gaut kontu bada, baina aldi berean Pasaiako portuko agintaritzan eta Plastinkan ere ari gara. 3 enpresetan ari gara pixka bat Euskara Planetik sistematizazio lan bat egin nahian, bakoitzan bide diferenteak hartzen ari da, baina badaude antzekotasunak eta batean ematen diren aurrera pausoak besteari ere laguntzen diote. Kasu batzutan ikasten duguna, besterako ere lagungarriak zaizkigu. Labur, gehienok uste dut ezagutzen gaituzuela, baina badazpada ere, AIZAEKA da AEKA Euskaraz kooperatibak sortutako hizkuntza aholkularitza 2000 urtean, 12 laguneko ekipoa ari gara lanean momentu honetan, eta kontu izan zen, denbora bat genera matzala ezagutza, Euskara eskolak emateaz, haratago zerbait egiteko beharra sentitzen du genuela zenbaitzuk, eta hor, sinergiak elkartu eta zerbitzu batzuk eskaintzen zutena nolabait integratu eta eskaintza integrala egiteko gizarteari, enpresei, nolabait euskara indar berritzeko arlo eta funtzio diferentetan, gizartean. Horretarako, erabilera planak sustatzen ditugu, enpresetan, elkarteetan, erakundeetan, plan estrategikoak, EBPN, familiaritasunak, etorkinak, sekretateko lehartibain, merkataritza, eta gero baita ere berari asko formazioa, horretarako IMH-ekin batera egalik softwarea garatu genuen, gaitasunen diagnostikoa egin eta formazioa kudeatzeko, eta horretaz gain itupen zerbitzu. Horrekazuen momentu honetan, erabilera planak edo plan estrategikoak garatzen ari garen herrietako izenak. Baina ekingo diogu gureari, denbora mugatu baita. Guk orain arte, eta oraindik ere, lan egiten du planaren planteamendu ohikoarekin, akordio bat, akordio horren ondoren, bezalarekin akordioa, akordio horren ondoren lana planifikatu eta antolatu egiten dugu, eta diagnostiko fase batetik abiatuta, plana diseinatu egiten dugu, hori gauzatu edo implementatu egiten dugu, eta ebaluatu, eta beti ere saiatzen gara erakundea edo enpresa horren egituretan eta funtzionamentuan erregudiaketan txertatzen. Komunikazioa, etengabeko ebaluazioa, jakina da. Beti saiatzen gara hizkuntza politika eta bizioa, enpresaren bizioa jasoko duen dokumento bat zuzendaritzak onartzea, saiatzen gara horretan, eta lortzen dugu, eta etengabeko hobekuntza zikloari jarraituta etorkizunan lantzea planteatzen dugu enpresei. Gure oinarriak guk garrantzia handia eman izan diogu, jakina da, erabilera da klabe helburu nagusia Euskara Planetan, eta horregatik horrela islatzen dugu, horregatuta, eta horretarako ezagutza lantzen dugu, motivazioa eta instituzionalizazioa edo erakundetzea. Hain zuzen ere horregatik gaur aurkeztuko dizuguna nolabait hor kokatuko genuke. Horrekin batera garrantzia handia eman izan dugu komunikazioari, finantziazioari ere, eta planaren jarraipenari. Orduan, guk 7 programa horietan oinarritu izan ditugu gure kudeak eta planak edo eskaini izan dizkigun planak. IMH-aren kasuan, hasieratik kudeak eta planaren barruan txertatu genuen guztia. 2004, 2005 eta 2006ko kudeak eta planetan garatu dugu guztia. Eta beste oinarri bat, guretzat izan da, Miren Mateok aipatu duen erabilera marko estandarra. Hor, 3 ardatz, gehienok ezagutzen duzu, orduan labur, azalduko dut, 3 ardatz nagusi planteatzen ditu, eta 15 jarduera eremu orokor, jarduera eremu orokor bakoitzaren azpian jarduera eremu zehatzak, esplikatzen dizuet gerora guretzako garrantzia daukalako, garapenean. Eta horren barruan gero azpian dagoen osagai eta jarduerak. Nolait, honek egia da, estandarizatu egiten duela oroar erakunde batek edo enpresa batek dituen funtzioak eta osagaiak eta guri lagundu egin digu sistematizazio lan honetan. Orduan, guk zer lortu nahi dugu? Orain arte egin ditugun plan horiek egituratu eta sistematizatu nahi ditugu. Hizkuntza politika, kasu honetan IMH-en hizkuntza politika eraginkorragoa izateko hobeto betetzeko. Badakau beste bigarren irizpide nagusi bat, eta da autonomia. Gure helburua da guk ahalik eta lan gutxien egitea, ez gara alperrak, baina ahalik eta denbora
motzena ematea enpresetan eta enpresa horrek bere sistematika propioa garatzea. Orduan, autonomia eta horregatik nahi dugu euskara batzordearentzat lan gida bat izatea eskuliburu hau, sistema hau. Baita ere, autokontrola langilearentzat irizpideak bateratu eta horrela langileak badaki zer egin behar duen edo badaki bentzat duen konsultatu behar duen. Eta gero beste alde batetik da egindakoa dokumentatu. Alegia, badakagu berme bat zer egin dugun, egunen batean esateko HPS-ek, egunen batean ez, gaur egun euskara planaren memoria pasatzen dugunean, guk esaterako CD batean aurkezten dugu erabilitako dokumentazio guztia, egindako lan horren bermen izan. Eta azkenean, helburu oso garrantzitsua dela, eta IMH-ren egituran eta funtzionamentuan integratzea eta gainontzeko sistemekin integratzea. Hemen ikusten duzuen irudia, oain irikiko dut, baina hau da, IMH-ko prozeduren zerrenda bat. IMH momentu honetan dago kalidade sistema bat, ingurumen sistema bat eta prebentzio sistema bat. Horiek aztertuta ikusten lehen moduzue, badaude hainbat prozedura, kalidadeari bakarrekan eragiten diotenak, kalidadeari dagozkionak, batzuk ingurumenari bakarrik, beste batzuk prebentzioari bakarrik, baina badia beste prozedura batzuk guztiei eragiten dietenak, esate baterako responsabilidad de la dirección. Orduan, hori guk euskararen begietatik aztertu dugu, eta ikusi dugu batetikan, gainontzekoentzat erabilgarria direnak, hizkuntzen kudeaketarako, ez bakarrekan euskara, hizkuntzen kudeaketarako erabilgarriak direla bai. Eta gero konturatu gara beste gauza bat, eta ingurumena sistema, hizkuntza kudeatzeko sistemarekin antzaundi izango duela. Azkenean, ingurumena da, enpresa batek bere funtzionamentuan eragiten dituen ondorio ekologikoak nola lantzea. Kontua da, enpresa batek ere baditu aspekto linguistikoak, bestean erabiltzen da, aspekto medioambiental, guk erabiltzen dugu aspekto linguistikoa alegia. Hemen aipatzen diren osagai eta jarduerak. IMH bere jardueran badauka eragin bat, bai langilekiko, bai gizartearekiko, segun ze hizkuntza erabiltzen duen. Orduan konturatu gara, egitura horrek eta enfoke horrek gureari ere balio diola. Eta gainera, bide horretatik jotzen baldin badugu, integratu dezakegula gainontzeko sistematikekin. Orduan, eta ja dokumentura etorreta, baina aurkeztuko dizuet eskuliburu eta, beti ere PDCA zikloen barruan ari gara. Orduan, daukagu IMH-ko sistema informatikoaren barruan, leku bat, non daukagu batetikan, lau prozedura. Lehenengoa da eskuliburu bat, eta gero 3 prozedura bakoitza M-ren ardatz nagusi bakoitzeko. Eskuliburuak jarraitzen du kalidade ingurumen prebentzioaren eskema bera. Beraz, lehenik eta behin daukagu eskuliburuaren aurkezpena, helburua irismena, nork idatzi, nork berrikusi, nola banatu, nola kontrolatzen den. Bigarrenik, enpresaren aurkezpena. Eta hirugarrenik sartzen gara ja mamia, eta da sistema. Sistemaren betekizunak. Momentu honetan ez dago araurik. Ez dago arau bat legala esaten duenak zeintzu dian oinarrezko betekizunak. Baina badaukagu M eta badaukagu IMH berak dauzkan sistematikak. Orduan hori kontutan hartzitu batetikan. Bestetikan daukagu IMH onartutako hizkuntza politika. Eta orduan pasatzen gara planifikazioa. Ja sartzen gara zikloan. Planifikazioan ardatz jardueraren eta osagai eta jardueren kontua M hartuta erreferentzia bezala, diagnostikoan hor pixka bat enfokatzen dugu zeintzuk dian IMH-ek erabakitzen du hurrengo urteetan zeintzuk dian landuko ditun jardun eremuak. Lege betekizunak momentu honetan aztertu behar dugu 6-2003 legeak zenbateraino eragiten dion IMH-eri doez, baina hor jasoko duguna da hain zuzen ere, jaurlaritzarekiko edo dagokionarekiko harremana jakiteko zeintzuk dian legez IMH-ek bete behar ditun hizkuntza irizpideak. Eta horren ondorioz, markatzen ditugu zeintzuk dian gure helburuak eta zein izango den gure urteko plana. Azkenean, fijatzen ari mazaret, eta gaur egun egiten ditugun gauzak dira, baina, nolabait, dokumentatuta, paper batean jasota, gida bezala, enpresetako teknikarientzako erresago jarraitzeko. Eta orduan pasatzen gara gauzatura. Implementazioa. Orduan hor daude batetikan funtzio banaketa eta ardurak, gaitasun profesionala, batetik daukagu IMH-ko lanpostu bakoitzaren perfila, eta bestetik langile bakoitzak daukan perfila. Hortikan, ataratzen dugu zein den ezagutza erakundean. Eta horrek eramaten gaitu formazioa.
ze gaitasun garatu behar dituen erakundeko, ze gaitasun garatu behar dien erakundean, ze irizpideen arabera eta ze herramienta erabiliko dien horretarako. Kontratu berrietan eta barne promozioan ze irizpide erabiliko dien, ze baliabide emango zaizkien langilei euskaraz lan egiteko, sentsibilizazio kanpainak, barne eta kanpo komunikazioa, eta gero dokumentazioa, sistemaren dokumentazioa zein dan eta nola kontrolatzen dugun. Eta hor sartzen gara kontrol operazionalean. Eta hemen kokatu ditu, alegia, kontrol operazionala da lana nola egiten den. Eta orduan hor kokatu ditugu hemengo 3 ardatz nagusiak, irudia eta komunikazioa, kanpo harremanak eta barne harremanak. Eta orduan bakoitzeko prozedura bat. Irudia eta komunikazioaren prozedura, betiko eskemarekin, fijatzen bali mazarete, dokumentazioa ateratzen ari zaigu. Eskuliburu, eta hori importantea da, eskuliburu nagusia 21 orrialdekoa, eta eroia prozedurak, 10, 12, 14, hori ere ez dugu sekulako dokumentazioa egin nahi, ze ez daukagu gainera arau bat derrigortzen gaituena gauza oso komplikatuak egitera, bai? Orduan, prozedura normala, helburua, irismena, referentzia, ardura eta garapenean hizkuntza irizpideak, baina zuzen ere, hizkuntza irizpideak M-koa jarraituta. Eta M-ren numerazioa mantenduta. Orduan, demagun, ez da kasoa, baina demagun IMHek ez daukala irudi korporatiboaren osagai buruzko ez. Atal honetan jarriko dugu ez dagokio. Eta kitxo. Baina eskema mantenduko dugu, gure apostua momentu honetan bentsa da, mantentzea M-ren eskema behar. Eta gauza bera, gainontzeko prozedurekin. Orduan, aurrera eginda, egiaztatu eta ebaluatu. Jarraipena eta neurketa. Hor jasotzen dugu, guk 3 hilabetean behin egiten ditugu balantzeak, enpresaren funtzionamentua da 3 hilabetean behin, urtean 3 aldiz egiten da. Lehenengo 3 hilekoa, bigarren 3 hilekoa eta bigarren 6 hilekoa urteko memoria eta balantzea, legezko betekizunak ebaluatzarena baldin badagozkigu bentsator jasota geratuko da, eta gero, ez agostasunak eta hori dinamika hori ere sartu dugu, erregizuen gortola, eta gero barne araudia. Barne auditoria. Barne auditorian horrek useta dakagu, urtean zehar, momentu konkreta batzutan, sail batzuei eta ardatz batzuen jarraipena egingo dugula, baina, elkarrizketen bitartez oso modu, ez zazuela pentsatu sekulako komplikazioak gu ez gea ainorrekoak, orduan ez dugu gure burua maila hortan saldu behar, gauza operatibo eta erresa egiten egera. Eta gero dago, zuzendaritzak berrikustea, eta zuzendaritzak berrikustea azkenean da, urtero zuzendaritzak konpromisoa daukala, euskara batzordeak pasatako hobekuntza posibleak eta aukerak aztertzekoa, eta hori dokumentu batean jasota geratuko dela. Orduan, horretarako daukagu guk garatzen hasi gara formatuak, eta momentu honetan 46 daude, baina kalkulatzen dugu 50 formatu inguru izango diala. Ez pentsatu hau urtero bete behar denik, ez? Asko eta asko, behin bakarrikan betetzen dira, eta euskara zein dan, euskara ardura duna. Formatu batean jasota geratuko da, eta aldatzen ez den bitartean, ez dago formatu hori aldatu behar bai, baina badakagu, HPSek eskatzen diguneako, proga bat, badakagu euskara ardura dun bat, euskara ardura dun hori, kasunetan, Ruben dala, eta dokumentu batean jasota dago. Adierazleak, beste gai importante bat. Adierazleak, kuadro batean jaso ditugu, jasotzen ari gara, zeintzu dian neurtuko ditugun adierazleak, noiz, nola, zein dan formula, nori dagokion neurtzea. Orduan, guk ikusten duguna neurtu behar dugula da batetikan, erabilera, eta erabilera zitzegitan nahi garenean, irudia eta komunikazioa, 3 ardatzak berriro, irudia eta komunikazioa, barne, kanpo harremanak eta barne harremanak. Eta guk badago beste gauza da, ja dagoeneko neurtzen nahi garena eta da, erabileraren hautematea. Alegia, zer percepzio daukaten IMH-ko langilek erabilerari buruz. Bai IMH gehiago erabiltzen duen edo ez, eta norberak gehiago erabiltzen duen edo ez. Bestetik, ezagutza. Badaki guztien zutian dakiten langileak, orduan hortik eta ezakegu indize bat, ikasten ari diren langileak, ikusteko ze esfortzu egiten duen IMH-ek egoera hobetzerako bidean, eta gero langile berriak kontratatzen direnean, irizpideak betetzen diren edo ez. Sentsibilizazioa, sistematiko ze valorazio egiten duten langileek, hori gaur egun aldatu egiten zaien, eta gero badago beste puntu bat importantea da, eta da hobekuntzaren kudeaketa. Alegia, zenbat ez adostasun irekidean,
zenbat proposamen irekidean, horietako zenbat erantzun zaien, zenbat itxi diren, eta horrek ematen ditun eraginkortasun indizeak, bai? Zenbate, kasu honetan, irekitako esadostasunak eta irekitako proposamenak zati aztertutakoak bidereun, eta horrek ematen digu adierazle bat, indikadore bat, pixka bat erakundearen eraginkortasuna neurtzeko. Guretzat momentu honetan zein da adierazlerik importantena? Zerbitzu orduak. Azkenean, IMH-ek zer egiten du, zerbitzua ematen du, aholkularitza formazioa, zenbat eta zerbitzu gehiago eman euskeraz, orduan eta helburutikan gertuago gaude. Gaina horrek barruan gero eragina izan du, orduan, hemen dakagu, gu lehen hautik jasotzen ari garen gauza, konturatzen bali mazarete, gauza asko, benetan ez dizuet, gaur egun egiten ditugun gauza dira, orduan, nahi duguna da, hori pixka bat ordenatu, eskema logiko batean, pixka bat, orduan, momentu honetan, IMH-ek 9.000 ordu inguru ematen ditu euskeraz, bere jardueraren 29,3 eta horrek ikuspena da, gore egingo duela 2006 urtean, ikusiko dugu, gutxi geratzen zaigu. Eta, esate baterako, zuzendaritzaren berrikusi dokumentoa. Eta ja bukatuko dut. Sistema berrikusi. Azkenean da, dokumento batean, jasota geratzea urtero zuzendaritzak zer aldatu nahi duen sistematiko honetan. Esateateko, guk ja detektatu dugu, aurten ingo digun proposamena da, hizkuntza politika egokitu egin behar dugula. IMH-ek bere plan estrategikoan ja onartu du 3 hizkuntzetan eman nahi duela zerbitzua. Euskaraz, gaztelaniaz eta inglesez. Orduan, guk hizkuntza politikan jarriko dugu IMH-aren funtzionamentua nahi dugu euskaraz esatea, baina bere zerbitzua emango du 3 hizkuntzatan. Bai? Egokitzapen bat eskatu digu, konjunturak, hori hemen islatua geratuko da, onartzen baldin bada eta kontu guzti. Eta hori izan pixka bat 15 minututan konta genezakeena. Eskerrik asko, entzutegatik, espero dut hori helburua lortu izana, zuen jakimina handiagoa piztu izanen. Eta informazio gehiago berbalengo duzu, hordakazuen, nire izena, Mikel Urdangarin, edo aize aholkularitzakin harremanetan jartzitezkera, aize bekarekin. Eta gustu handiz, ingo dizu kasu.